I am Emilio Botín, Chairman of Banco Santander. If you are here tonight, it is because you are a winner. Y asistiendo a los congresos donde son elegidos sus representantes, yo creo que es una prueba de que podemos hablar, podemos discutir. Algunas veces tenemos alguna que otra salida de tono entre nosotros, pero yo creo que los argumentos, la palabra, las cifras, los números, ahí. La Iglesia jamás va a bendecir un anteproyecto de ley que siga justificando el aborto. Un referéndum donde se va o se pretende poner en tela de juicio la soberanía del conjunto del pueblo español no se va a celebrar, y desde luego lo que yo garantizo es que mientras yo sea presidente del Gobierno de España, y lo puedo garantizar creo que para el futuro también, no habrá independencia de ningún territorio español. Mandiletik datorren legala, guri gaztioi eta indeko eraginen bat, hezkuntza sisteman aldaketa bortitz bat da. Aldaketa horrek, nire ustean txarrerako da, ze ideologia sartzen daue hezkuntzan, lege honekin dauen Partido Popularra, bere pentsaeri eta sartu nahozku gaztioi. Gainera erabiltzen dau erramienta bat, epe laburreko, epe ertaineko erramienta bat, non hezkuntza ez dau, hezkuntzaren garrantzia guztiz menosprezio egiten dau. Gure etorkizunerako gauzari garrantzitsuena, gaztientzako hezkuntzie, eta berak bere erramientia bezala erabiltzen da. Bueno, nik beste asko moduen amaitu naben batxillergue, eta asko pentsa goztien erabaki naben ikusentzunezko komunikazioa ikestie, eta horretarako zegoen beste aukerarik, eta unibertsitatean ikasi nauen, Eskoriatzan. Intentzioaz gero segiduen unibertsitatetik urten eta mundu laboralera sartzeko. Nik uste dut abortuen lege honek suposatuko dauela emakumeongan galtzie guztiz gure gorputzarekiko dekogun erabakiak hartzeko eskubide, eta galduko dugu askatasun hori guk agintzeko ze momentutan nahi dugun gure gorputzien aldaketa batzuk emon, prozesu batzuk emon, edo ze momentutan nahi dugun aurdun gelditu, eta argi gelditzen da aurdun dauen emakume hori geldituko dela estatuen eskuetan. Legalki admititzie gogorra badabe, Euskal Herria gaur egun Espainia eta Frantzian esku dau. Herri ekonomikoki burujabe izateko, igual lehenengo komeniko zen herritarrak burujabe izatea ekonomikoki, eta horrek zer suposatzen da, pertsonak izatea gai hauren lanpostuetan erabakitzeko nola lan egin nahi duten, nola egingo duten lan, eta enpresan bertan erabakitzeko gaitasuna izatea. Hori izango zen, alde batetik deneoko urratza. Gero izatea gai, sortzen da bena beraztasunaren banaketa modu orekatuan gauzatzeko eta erabakitzeko aukera izatea. Gero izango zen bebai, burujabe izateko beharrezkoa, sortzen duzun aurrezkiak eta nahi duzun sortu duzun aberastasuna nola inbertitu nahi den erabakitzeko aukera izatea, eta hori nora doan egiteko aukera izatea. Estatuak berak daukozen baliabideak erabili behar ditu bere ekonomia berak gestionatzeko, eta ez bertan dauden enpresa handiak edo kanpotik datozen enpresa handiak. Gaur egun merkatua librea da, eta inbertsio talde handiek kontrolatzen dute merkatu hau, eta horregi buelta eman behar zaio. Alde batetik, estatuak ez du kontrolatu behar merkatua, hor badagolako logika bat, eta merkatua pertsonek autogestionatu behar dute, baina beti ere, estatuak ekidin behar dau monopolio fenomenoak edo oligopolio fenomenoak ematea. Gure guzen erabakiak hortik gora doiesela, ezin garela horrekin konforma, askoz behindar handi zaudeko gule, eta
eta Espainiari interesetan eiakona ez dozkule mongo horretarako kapazidaderik edo botererik. Orduen nik uste dela beste arrazoi bat, independentzia defenditzeko, gure eskubideek bermatu daitezen borroka egiteko. Sexu eza diskriminatzen, ekonomia kontutan hartzen gure ikasketak eta hartzerakuen, guri Euskal Herri mailan ber zapaldu ikendozku euskeraren garrantzia kenduz, lau urtien gobernuen dauen partiduek erabili dau, izarki edo zapaltzeko beste maila bat, ekonomikoen egin dau, bentzino bikutu dauz, eta hori guri ikasliei eta gaztiei hau pini dau mai gandien. Gaur egun produzitzen direlako behar ez diren aberastasun asko eta behar diren beste asko ez dira produzitzen. Bi telebista edo danadalakuetan entzuten die politikarien promesak eta historizak eta ez. Hemendik aurrera pausok emango diela gaztiek enplegu edo petako, edo gauzi aldatu ingo dela hemendik eta gutxira. Baina nik pertsonalki eta uste honi inguruko epea joran pentsako da biela, ez tekie kredibilidade puntorik eta konfiantza guztiak galduen dabe. Gorputzekin zerrein erabakitzeko eskubide ez dozku kentzen bakarrik abortuen lege barri honek. Kontu da, boterea zabaltzen dela gure gorputzen da gure bizitzan gaineko kontrolera. Holan, botere mediku eta juridikoek kontrolatzen da gure gorputze. Eta horretarako adibidez, gorputzeko erreakzio fisiologikoa kontrolatzen da farmakoen bidez. Hormonak izenik esenak adibidez. Baina, farmakoen erabilera kontrolatzen da estatuek eta botere medikuek. Eta haurek izaten dabe, nok hartu bihar da bezan, da nok ezin da bezan hartu. Eta holan doiz, haureen intereseko gorputzek sortzen edo aldatzen. Ikusten da hezkuntza lege honetan, ikasle gazte biziek ez dozkoeraz ezertarako kontutan hartu. Politikoek egin dabiela, haurek inori kontsulta barik, guri ikasle ezebez izan barik, eta horre ikusten dabe bai, ikasleek merkantzia bezala tratatu egiten dozkuela. Guri ezetarako kontutan hartu. Alrebez izaten bat, ikasleek legiek eta interaktuak parte hartzi handixeu izango bazan edo, nik uste lege osatu bat ingo ginoan, danontzako hobi hauen, eta ezala urtengo zozerrein radikala. Hain soziala, artifiziala, bai. Independentzia zertarako, independentziak balizo biosku zozer aldatzeko tresna moduen. Eta zer aldatzeko asko dagoela hemen. Adibidez, nik zetako buruan independentzia Euskal Herri euskaldunago bat sortzeko, gure erabaki propioa guk hartzeko, eta batez be ekonomia arloan oso garrantzitsua iruditzen jate independentzia, ze askoz Euskal Herri sozialago bat sortu biogu, berdintasun batetik jota, bai zergak ordaintzeko orduen rentan arabera, laguntzak emotien orduen, ez da egin. Datuak eskuragarri egon behar dira, transparentzia izan behar da ez oinarrizkoa, eta hor badaude ekonomia sozial eta solidarioko hainbat oinarri horretara hori bideragarri izateko oinarri sendo bat. Eta aldienak ingurumenaren errespetua, aberastasunaren banaketa orekatua, kooperazioa, bai langileen eta lantalde edo enpresen eta pertsonen arteko kooperazioa, elkartasuna eta abar. Margara persona moduan balore horrek gureak egiten eta gero estatuako gai gizarteratzen balore guzti horrek. Gure problema handizena ez gazterizie, ez da gaztiek bizi egun problematika laborala, desempleguena, bez ez ez. Bilatzen dabe padriki betetie eta bitxe bezala. Konturatu barik, baina gure gorputzen eta bizitzeko moduen inguruko hainbat arau jarraitzen dugu.
adibidez, zelan jantzi, zelako egiten, norekin ibili. Eta bai, hainbat idea egia moduen hartzen dugu zenak. Adibidez, pertsona danak bi taldetan banatzien, neskak eta mutilek. Eta honek asko mugatzen dabe bai, gure bizitza. Bai gauzela kurba, ekonomian mesedetara, dura urte askotatik ona sortu da bielako gizarte konsumista bat, eta naiz eta oin egoerie txarto egon eta gure botere ekonomiku ez izan botere ekonomikoa ez izan posible mantentzi hori gizarte konsumista, eureko oso posi dauz, lortu da bielako eta gaur egongo jentie, kaleko jentie unero konsumitzen dauelako, eta nire ustez horrek mese handizik inotxe ekonomiari, eurek gure da bien ekonomiari, bintzen bai. Zelan jarretzen hauzen arauek, edo neska edo mutile izen edo dana dalakue, gobernuek erabaki honen atzien dekosela beste intentzio batzuk ez, eta ikusten harri zelan elixien eta erlijinuen doktrinen jarraitzen bidetik erutien nahi gaituela, eta zelan emakumin gorputze limitau nahi dabe reprodukziora eta maizetera eta betiko kontuek eta beti hori harreman heterosexual baten barruek. Eta niri gehien arduratzen nagoena da, zelan nire gorputzen gan ezin bot espadekot kontrolik, zer da nirie. Guk ekie proiektu propio bat, guk gure hezkuntza propio bat aukikie, gu azken batien kultura propio bat eta nazio bat garelako edo izen nahi dugulako. Independentzia ez da eskontzat moduen hobeto bizitzeko arrazoi bat, edo ez da ginditzeko independentzia da gauza bat, faltaiatena, ametsetatik arauduena. Mundu laboralaren inguruen hartzen dira erabaki asko, egoera hori bizizta bienen hartien. Ez da gizu torreko despatxo baten hartzen dabez erabakizek, beretan kalien pasetan dana eta kalien zintzen dana ezagutzen ez da bien jentien hartien. Eta hori ez da justu. Ustez erabaki horrek hartu diko ziren, jodi dute dauzenen artean, eta azken finen horre dielako benetan soluzio terapio hau sortau gure da bienak, benetan, eta ez bizitza soluzionaute dekien horrek. Beharrezkoa da, horretarako beharrezkoa izango zen, demokrazia ekonomiko bat gauzatzea, eta horren bitartez, joatea esan duten duduan, herritarrak alde batetik beraien baliabideak berreskuratzen eta ekonomikoki buru jabe izaten, eta bestetik estatua berak ekonomian protagonismo handiagoa ematen, hartzen, eta baita pertsonei berai, herritarrei protagonismo horretan parte hartzen animatzen. Beste dituen baliabideen guztien bitartez, ekonomia eredu berri bat edo pausuak emateko eta buru jabe izateko bat pertsona eta herriak buru jabe izan nahi badau ekonomikoki hori ezinbesteko dira. Estatuko emakume danak aukikie askatasun hori edozein momentutan abortatzeko. Ez dut usteanik ez da gai batez, oinarrizko hau da hori lehen. Eta gure dugune da, gure ez dugu nahi buru gabe izeti, gure dugu izen buru jabe, eta gorputz jabe eta gure jabe. Eta hori